Ongi etorri Tolosaldea Lanbide Heziketako ikastetxe integratura. Hemen, eskualdean errotutako heziketa publiko, euskaldun eta anitza jasotzeaz gain, gertuko enpresen laguntzaz lan munduan murgilduko zaitugu. Bertan, pertsonak gara protagonista. Banakako tutorizazio eta orientazio zerbitzuen bidez, lan munduan txertatzeko hain beharrezkoak diren ezagutza, gaitasun eta tresnak emateko prest gaituzu. Metodologia kolaboratiboen bidez, ikasleen ardura, ekintzailetza, taldelana eta komunikaziorako teknologien ezagutza lehenesten saiatzen gara. Etengabeko prestakuntza eleanitzaren laguntzaz. Gure formakuntza eskaintza oso zabala da. Goi eta erdi mailako hezkuntza zikloak, espezializazio ikastaroak, etengabeko prestakuntza eta prestakuntza okupazionala dira horren adibide. Profesional honenen eskutik eta gertuko enpresekin elkarlanean, zure ibilbide profesionalerako bidelagun egokiak gaituzu. Aukera zabala duzu gurean. Formazio dualaren bidez, ikasiala lanean aritzeko aukerak zabalduko dizkizugu. Eskualde eta inguruko enpresekin dugun gertutasuna eta harremanari esker, enpresa hauen berrikuntza proiektuen eta lan poltsaren parte bihurtuko zaitugu. Mundu globalizatu honetan, Erasmus Plus programan parte hartzearekin batera, ikasleen eta irakasleen nazioarteko prestakuntza, elkar trukaketa eta proiektu anitzak sustatzearen testigu zuzena izango zara. Herrialde ezberdinetako zentroekin ditugun sinergiei esker, esperientzia berriak bizi eta zure prestakuntza areagotzeko tresnak eskura jarriko dizkizugu, elkarlana eta aniztasunaren bitartez. Zure etxetik oso hurbil, eraldaketa digital eta garapen teknologikoaren lehen lerroan ipiniko zaitugu. Tolosaldea ikastetxean, aurrerapen pedagogiko eta metodologikoen abanguardian gaudelako, gure prestakuntza eta metodologia berritzaileak zure egingo dituzu. Mugikortasun jasangarria, kilometro zero eta ekonomia zirkularra ardatz bezala hartuz, bizibalio berri batzuen alde eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko bidean ondoan izango gaituzu. Zurekin batera, garapen jasangarrirako helburuak bete nahi ditugu. Zurekin eta zure laguntzaz. Estatu mailako ikastetxeen bikaintasun sareko partaide ere bagara. Harremanak indartu eta elkarlana bultzatzen dugu, ikastetxeen arteko berrikuntza teknologiko eta pedagogikoa garatuz. Honek, mekatronikako zentro erreferente bilakatu gaitu Europa mailan, mundura begira jarriz. Gure irakasleek jasotzen duten trebakuntza teknologiko aurreratuari esker, puntako prestakuntza berritzaile eguneratu eta aurreratuan barneratzeko aukera eman nahi dizugu. Has gaitezen elkarrekin lan munduan murgiltzeko zure etorkizunerako bidea egiten. Hau baita zure lekua, hau baita Tolosaldea Lanbide Heziketako ikastetxe integratua. Sartzear zauden mundu berri baterako atea.